Ibereak hartu ditugu eta gaur privilegiatu batzuen eskura dagoen kontu bat egin behar dugu. Itsasora goaz, antxoa harrapatzera, San Antonio Berria ontzian. Etorri gurekin. Bera orain bagoaz itsasora, hori jo eta Getaria atzean utzita. Eta gainera, gelaz eta itxaropenez kargaturik. Antxoa zarda jo aurretik, 4 bat orduko bidea daukago eta atxeden pixka bat hartu behar du. Egunon, no guaztio? Moto en Capua, iparraldea o nortea o lehengo azkeneko egune lehengo hartzen hori biliginen 44-6 minutu nortetik eta batxotik 2 gradu, 5 minutu, 4 minutu, 2 minututik inguru urte gongo. Oarez balde maduzera, normalen o deskantzu, no teia, komedoren, o ben artean o izketan, o denboa pasa, o telebista pixkate guzi, o bestela batzuk igualota, o gero ez da gakiten noiz agertukan, da igual egun guztia eta guztia lan eskarrutega, eta batzuk berezean, arratia topatu bitarten, bere deskantzu nihiltze. Aparatu gero nihiltze, ez, sonarren bidez, detetatzea dugu, arratia zean da, sonarra detetatzen nuen, zaitu ditu dugu, eta honek ikustu jo, ze joera arraiago geldik handon, o martxan di joan. Bueltak hemen gabiltza, arraia gaber, bilatu nahian, zoze aparato markatuko zion da, holaxe, markatzen da zean, pues... Gero batzuk nebera sartzea ez da? Batzuk nebera, beste zorrua egiten, da beste zeak pues, gela botaz, da danetik bizka, bagoitza bere lanen, pues, bagoitza bere puesto deskau, bagoitza bere zean, ba falta lima, pues harren puesto zein berko zu. Zuri etxean gara ja, nuntokatzen zaizu, ose ditizuz? Nei karreten da gero saria jasotzen. Ustekabean lo gentozela arraia jo dugu eta San Antonio Berrian arrantzaleak orain txari dira zarea dagoeneko jasotzen. Festa hasi da hemen. Normalen gau izizte zuen, egunen, o hemen sekula ez da jakiten? Genialen gau ez, baina aurtengo kosteran, o beste kostera de bai, baina aurtengo kosteran gabiltza egunez da gabez. Genialen antxoa gabez, egunez de tarteka harrapat izatea, baina genialen gabez lan itea. Maniorra zemat iraute, gutxi gora beratana? Entre saria bota da bildu da ordu beteko, osea, gero aparte arraia bali emakazu, hori arraia sartzia, segun zemat arrai da kasun, horren gora bera. Baina saria entre bota da jaso ordu beteko buelta hori. Gaurko honen txupona ditze, jonan manga bat sartze zailo, zorrua bukaeran, sarian bukaeran arraia handakasun, zorron, manga sartze zu, da gero makina batekin txupatu ditu, manga barrendik eta gero zuzenen hori jadikoa kajetan nebera. Ila mimatu itezue arraia jela gotatzen, ezta? Bai, gaurko honen ez dozea, bromik. Arraia baldin mezon imatzen, zintun kompradorek lehendik handen merke patzen baldin maue bat eta merkio. Euskal Arrantzale kalitatezko antxoaren aldeko apustu egin zuten duela urte batzuk. Horretarako funtsezkoa da antxoa. Freskoa, trinkoa eta tizdiratxua mantentzea. Eta uretatik segituan, izoskailura dator, gela pixka bat bota ondoren. Gaua gainera etorri zaigu San Antonio Berria ontzian, eguna ez da gaizki joan, 2 sareka bota ditugu, eta bat oso arrakastatxua izan da. Eta orain patroiak Viktorak zer egin du, baporeko argi guztiak piztu, bertara antxoa inguratu dadin, eta gero gauean zehar arrantza egiteko. Jende orain oso lasai dago, gu kafe bat hartzen ari gara hemen, aurreko txopan, eta zenbaitek, esate bateako arfalek, otoitz egiteko aprobetxatzen. Isidro, oan zein behar du, batelekuak zein behar duen? Oin, pixka zabaldukoa, eta gero sarea botako dugu, eta hor junten die bombilla berdek eta gorri, eta jungo da bombilla gorri dauden lekua. Eta gau ero italde zue hau? Ez, gauero ez. Segun arraiek eskatzen bau. Gauen zenbat etxea ititu zue, gutxi gero? Segun, batzutan 2, 3, o igual batez, o igual 4 bat. Segun. Gaur fundamentu egingo alde Isidro joven? Itxura ematen du, baiet, zoin segula ez da jakiten, hemen ez da jakiten. Igual hau ingo dut, eta gero igual albarte ez, da igual beste 2 o 3, o segun. Platera dirudien arraia gualdakizun zer dan, ataloa edo ilargi arraia lau etorri dira, zareka honetan, eta guk, putzuta bote behar dugu. Gauak horrak ingo hemen ez da, batelo ikin gabeta? Bueno, ea ohituta gaude. Ohituta? Beharko ohitu, hemen ez baitago beste erremediorik. Antxo garaian, itsasoan,
Gauak ez dira lotarako eta amets gozoetarako. Ez. Itsasoan gauez, gau osoz lan egiten da. Zein azpi, jauna? Grabatzen egin. Eharkin atxio. Bai, ondo? Eharkin ozen kurserotan baino eta egiten. Jo, grabatzeko perezak egin. Antxe ekialdean orain txari da eguzkia ateratzen eta ondo entzun, arrantzalek gau osoa daramate zarea bota. Portutik atera ezkeroztik, laugarren zarekada dute, hau segurazki, azkenekoa izango da. Zinez da ofizio gogorra marinelen. Ara, zarea alatzen hasi gara. Eguneko bigarren sari aldea izan da, eta eskamik ere ez dator horrelakoak ere gertatzen dira. Ordu karri lanean aritu eta alpen. Hasieran pixka kaskarra baino geho alboan da atxauna hendilau eta kompletatzeko. Hemen noiz hasi itzan, itxason. Ni aurten hasinako baino ni lehen hori bilinan itxiok, lehorren bilina, eta lehorretik lanik gabeta berriz honea hasi itxason. Krisia egin da zeakin berriz itxasoa, ez da? Hori dek. Bai. Zer da gorro? Hau o lehorra? Lehorra. Hau, oitu inberde. Lo basak hau dek, txarrena dek, kanpon pasa berde gela egunak. Bestela lana politak, erresa. Oan ze plan dekau? Oain, gozaldu, pixkaloin rutan, 5 ordu menda duzela eta pixkaloin da keo benta. A ver, ze prese egiten. Horri ere behiratzen diozu, arrantzale. Hombre. Gaur, a ver, ze prese egiten. Dana karregota hongoituk, da a ver, ze prese egiten. Ona ez egingo baino, a ver, ze egiten. Orantxe 24 ordu hori jotik atera ginenetik eta 6.000 kilo antxoarekin etxeragoa. Zain zuzen ere, Getariako salmentara. Beste behin ere, harrituta itsasoko jende sakrifikatu honen lanerako gaitasunarekin, gogortasunarekin. 6.000 kilo antxoa harrapatu ditugu, baina gozaltzeko begira. Txitxarro batzuk garbitu ditugu. Orain, Getarira goaz, Lonjara, Bentara, 5 orduko bidea daukagu. Oin arrai saldu, oin arraietako deu, eta kaja gartu eta vuelta. Atanok pixkatola, ez da? Ia ze prezio egiten duen. Bai, hoxe. Bat esperantzik baldak argizu. Asko ez, porque aurten esperantzik batez. Ondo jenbo, gustora, baina esperantzik batez. Orain txaletu gara Getariara eta muestrarako antxoa hartu eta segituan salmentara goaz. Guazki. Jose Mari, eurua eta 18 eurua eta bat, induztakit, go peskaria egun da 6-7 eurotan igual ikusiko larraria, ez da? Ba hori da, betiko zea. Etxeko handriaria joteanen, arrandeia, 5-6 euro, neuzeko 5-6 euro, da hemen genero hori, euro baten salduta dago generoa da. Gero esango, antxua garesti dola, ez da? Hori da, hori esango, etxeko handria, karo. Oan ze plan dekazu? Ba, oan gel hartu, kajak, berriz kagautzak hartu baporea, da berriz itxasoa. Bizimo gorra, Jose Mari. Bai, bere zala da, bizimo gorra. Gorra, bai, logu txitezu, gauen lana, ez, egun erde batzutan de bai, gehorruta diala, ez diala. San Antonio berria ontzia, berriz ere, itsasora badoa. Guk 30 ordu eman ditugu, itsasoko gizon sakrifikatu hauekin, tosta banatuz. Eta zer ekarri dugu bueltan? Antxoa kaja bat, txitxarroz eta antxoz kargatuta, eta lehen ere, bagenekien, gauza bat, itsasoan, bizimodua oso gogorra dela. Ez dela, bidaia bat.